Azparnako Zinegin Festival urriaren 20tik 23 iraganen da xehetasunak azalduko dizkizuegu gaurkoan arratsaldeon eta Angeluko kokot nomad proiektua ere protagonista lan munduan integratzeko zailtasunak dituzten pertsonentzat. Azkenik Karbonako lursailen salmentak hautsak arrotu ditu berriro eroslearen azken joka moldea salatu du ELB sindikatak. Jarraian arrazoiak, ongi etorri. Patxiku Gimon preso lapurtarra atxilotua izan da astearteuntan eta Baionako komisaldegira eraman dute. Baionako prokuradoreak jakinarazi duenez, terrorismoaren kontrako fiskaltza nazionalaren aginduz ikerketa batenkari egindako operazioa da. Doni Baneloizun eta Ziburuko komiteek arratsaldeko 7etan elkarretaratzea deitu dute Ziburuko biribilgunean. Kokot nomad jatetxearen proiektua 2008ko maiatzean hasi zen gorpuzten. Usu gizartearentzat ikustezina den arazo bati aurre egiteko asmoz. Epe luzeko langabeziari injustu, berrizarteratze jatetxe baten bitartez. Gizarteratze jatetxea nahi du bi arlo ditugula aktibitate honetan, alde batetik jatetxe bat gira, beraz publiko zabalari idekia, baina bertzalde ekipa osatzen dituen kideak dira gizarteratze proiektu batean. Alegia denbora luzez langabezian egon diren pertsonak eta ondorioz lana topatzeko arazoak dituzten herritarrak. Langabezi munduan, jende frango gaur egun, hausturak bizi izan dituela eta bere gaitasunetan berriz konfientziaren hartzeko behar dela laguntza bat hori gero lanbide ajuntetan segida eramaiteko. Taldea bi arduradun eta bergizarteratze programan dauden 4 langilek osatzen dute. Denak helduak dira, hainbat gazte ere, pixka bat lanetik urrundu eta hainbat bide sensibleekin. Eta bertzalde ere baitugu hainbat emazte, usutan emazte kartiarrak erraiten dena eta bakarrik direnak haien aurrak azteko. Honen adibide da Karin Korxe Baiondarra. C'était ma situation familiale qui... Baionan sortua urte asko kanpoan eman ditu, bere bikotearen gandik banatu eta 3 seme-alabekin bueltatu denean, ez da erraza bere beharretara egokitzen den lan bat topatzea. Des encouragements et... Laguntza sustengua eta pizgarri bat dela dio aukera hau. Très bien. Eta lan asko egin arren oso gustora daudela bertan. Bonne humeur, on travaille beaucoup. 4 hilabete eta 2 urte artean egon daitezke bertan, eta proiektu gaztea bada ere, Et oui, ils ont trouvé un boulot après ce passage. Hainbat kiderik jada lana aurkitzen lagundu diotela dio, langile independiente modura edo epe luzeko kontratupean. CDI derrière. Jatetxea astelehenetik ostiralera dago irekia eta irabazi asmogabeko proiektua bada ere arrakasta handia du bizilagunengan, beraz bertako platerak dastatu nahi baituzue hobetxan da eskatzea. Izan ere, bergizarteratzeaz gain beren ardatz nagusi dira jasangarritasuna eta kalitatea. Eskaintzen duguna ere mozkinen aldetik badu ber espirituan doa. Egan baita hemengo mozkinekin sukaldatzen dugula, hemengo laborariekin lanean ari direla. Beraz, mozkinen aldetik ere hemengo janaria baizik transformatzen dugu eta proposatzen dugu. Beraz, hori puntu azkar bat da ere proiektu honetan. Ondorioz, menua hilabetero aldatzen dute sasoiko produktuetara egokitzeko, eta sortzen dituzten hondakinak ere albezain beste gutxitzen ahal egintzen dira, jatetxe bat baina askoz gehiago den Angeluko kokot nomaden. Arbonako Berrueta etxea eta laborantza lurren salmentan gertaturiko azken berriak jakinarazi dituzte Lurtzaindia eta ELB sindikatuak. 3 etxeak eta 4 hektariak erosi behar zuen pertsonak atzera egin badu ere, laborantza lurren 12 hektarea modu berezian salduak izan direla salatu dute egiturek. Lur eremuak, 12 hektarak, saldu dira ere, baina manera berezi batean, zenta bakarrik lurrak gozamenik gabe. Eta manera hortan, zaferrak ez du bere eskubidea baliatzen al, ez du preamtatzen al. Beaz, guretzat hori da argiki manera bat desbideratzeko zaferraren eskubidea, eta gainera naiz eta eros
ikaslea laboraria izan, nahi dugu erakutsi gaur egun, laborari hori ez dela hemen bidarteko gutununtziuntan agertzen den bezala, ez dela hemen lanean ari laborantza egiteko, baina bere laborantza aktivitatea 80 kilometrotan dela, Larribaren eta bere bikotearekin hain izan. Elbe eta Lurtzaindiak salmenta beraz salatzeaz gain egiteko moldeak deitoratu dituzte. Ara, saltzen dugu salmenta bizikikario egin baitu, presio normal baten doblia pagatzen du, eta hori nahi dugu salatu, eta salatu nahi dugu laborari batek hori egitea, zaferaren aztapageretarik eskapatzeko, ez dena gauza normala, zafera da laborariak lagundu behar dituen egitura bat, estado egitura bakarra da lurren saltzapenetan txurra saltzen alduena, eta jokotria hori egitea zaferari buruz ere ez dugu onartzen al. Hor, laborari mazte horrek egiten duen edo baliatzen duen manera, zinez bortizkeria bezala senditzen dugu, eta ez dugu onartzen, eta juridiko bidea baliatuko dugu, eta auzitegirat joanen gira Lurtzaindiarekin, eta behar bada, ikusiko ondoko egunetan, zafejare ere behar bada joanen da auzitegirat. Afera salatzeko mobilizatuko direla iragarri dute. Argi dena da ez dutela amore emango. Jokotria bat dela, nahi du mazte horrek sosa badu, eta nahi du hor zarri bere sosa, ordean justiziaren eitzinen zarriko dugu, hartuko dugu behar den denbora, badugu momentuan hauzi bat 5 urteren buruan irabazia Donibane Loizunen, eta bertze bat jokatzeko presgira ez dugu amor emanen. Ez da bokatua, eta behar baluzarako bojoka bat izain da, baina janadenik baginak kien jaz. Saltzaleak nahi dituela erik 3 milion eta zeait, manera guziak ikertzen ditu bere helbururat heltzeko. Zinegin Festivalaren 11. edizioa urriaren 20tik 23 iraganen da, aurten data aldaketekin baina betiko xedearekin. Gure lehentasuna da irizpideetan euskarazko ekoizpenei emaitia lehentasuna, eta hori da zineginek aldarrikatzen duena azken 10 urte hauetan egiten duen lanaren ondotik. 2012an Eiartzea Kulturetxeak, Jaiola Gaztetxeak eta Aritzbarne Zinemagelak Zinegin Festivala elkarlanean sortu zuten euskarazko filmen proiektatzeko eta Azparnen euskal kulturak bizitzeko behar duen atxgune bat proposatzeko asmoz. 11. edizio da beraz aurtengoa. Fikzio luze bat, horrekin hasten gira, ane. Gero 5 hilatuko 5 laburmetraia dira. Nahiko nuke azpimarratu badela sorpresa bat ibiakoitzean. Sorpresa sateniko bat hain zuzen, beraz monstruak, sua, deabua eta adrenalina eta film gehienetan zuzendaria hori izango dela. Gero bada aurrentzako filma bat, Joko eta bere lagunak, bi dokumental, bi arnaz Jon Mikel Fernandez eta Elsasu Amets Arzailusena. Eta gero bada gauza bat, aski berezia, esperimentala, OGMR, nola esan behar den. Eta itzi gabe irudiak eta joarearen soinuarekin eta egintako filma esperimental bat. Ate bat idikitzen diegu, adibidez amikusteko ikastolak 50 urte, 50 urtez zelan eginden amikusen euskararen alde, geinerat Azparneko ikastolak gomitaturik partaietzen dira gurekin, eta hori aipatuko dugu, badira kasik film egile guziak hori izanen dira ondotik, ez da baidaen ustez sakonak eta interesantak izanen dira. Eta urten berrikuntza gisa, kontzertuak ere proposatuko dira.
bukatuko da festivala Peru Galbeteren kontzertuarekin zinemaren baitan, Ariz Barne zinema gelan, eta manera berria ere gehitzeko pixka bat zinemaren ondoan, ondoan, mainan kanpoan, orzilar aratsarekin, izanen da beraz Amikuseko ikastolak 50 urte dokumentala, eta ondotik kanpoan izanen da kontzertu bat, Mairu jatorri ziburutar taldeak emanen duena, hala, pixka bat musika experimentala, sintetizatzaileak, txalaparta eta gozatzeko parada izanen da. Guk da, bolontarez gisa egiten dugun festival bat ilusioaz eta nahi dugu gustuko ditugun filmak eta batzuetan dira filma batzu beste lekuetan ikusten ez direnak. Eta hori bultzatu eta Euskal Herriko ikuspegi bat erakutsi. Urriaren 20tik goiti, 3 egunez Azparneko Zinegin Festivala. Poantegu Street Artaren festivala laster hasiko da, eta Inside Out erakusketa dagoia da ikusgai Didam aretoan, bertan parte hartu behar duten artisten lanekin. Izan ere eraikinetako hormetan ikusi ditugu artista hauen obrak, baina aitzinetik lan hainitz egiten dute euren atelierretan eta hori dugu ikusgai erakusketa hontan. Festivalaren aurtengo edizioa urriaren 19tik 23ra iraganen da. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte.